Emakumeak gaizki egon gara, orainaldi zein iragan, nahiz hobekuntzak izan dituen gizarteak azken boladan. Gu ez gara txontxongilo batzuk, gara neska edo madam. Emakumeok nahi dugu izan, aske hemen zein Guatemalan. Gizarteak guri esaten digu, depilatu behar garela, politena ilerik gabea, txerri bat zara bestela, baina gizonezkoei ezer ez, hori da egia krudela. Baina mundu honetan izan da, aspaldidanik horrela. Erlijioak emakumeengan eragin ditu kalteak, leku gaiztoan jarri baititu urtetan emakumeak. Gainera abortatzen badugu, orain gu gara hiltzaileak. Uste baitute haiek direla emakumeon erregeak. Betidanik heterosexuala izan dugu normalena, homosexualak direla munduko arraroena. Diskriminazio handia dago, hori da ba gogorrena, baina norberak bere barruan du erabaki azkena. Diskriminazio handia dago, hori da ba gogorrena, baina norberak bere barruan du erabaki azkena..